Goizeko 8:30 dira eta Bakeiran gaude. Estazioak jendeari ateak zabaldu aurretik hain justu. Bost egunez egonda etengabe elurra egiten, baina gaur, hodeiek alde egin dute eta eguzkiaren argiari esker, pistak eta zuhaitzak estaltzen dituen elur kopurua ikus dezakegu Laponian bageunde bezala. Oraingoz, lasaitasunak agintzen du, baina minutu gutxi barru, milaka eskiatzaileak eta snowboardlarik estazioa hartuko dute. Aurretik baina, segurtasun taldeek hainbeste elur arazo ez dela egiaztatu behar dute. Hau da, kontrolpeko elausoak eragingo dituzte. Puntako teknologia erabiliko dute gainera, Decibel izena duen sistema, hain zuzen ere. Arintasunez eta zehaztasunez, palaren goiko partean jarriko dute kanpaia eta leherketaren edatze uinak elausoa eragingo du. Aurrikusita zegoenaren kontra, gaur ez da ezer jausiko. Helikopteroak elur jauziak izateko joera duten inguruak ondo daudela ikusi ondoren, eskiak jaintziko ditugu eta jaitsi egingo gara. Oraingoan, estazioak dituen pistez kanpoko ibilbide onenetarikoetan ibiliko gara, bi snowboardlari eta bi eskiatzailerekin batera. Bueno, jo em dic Ramon Barber, em coneixen més com Ramonet i sóc snowboarder amb tendència freeride a tope. Paiarseko sektorea ezagutuko dugu Ramonetekin. Han egin zuten Bakeira Beret estazioko azken edapena. Té una cadira prou ràpida, que et permet fer molt de desnivell en poc temps. I a part és una zona que té força pi, la neu s'hi conserva, és una orientació força nord, i la veritat just està al port de la Bonaigua i sempre agafa neu, quan no és d'una banda és d'una altra. Aparteko elur xehea duten zonaldeetatik ari gara jaisten oroar, eta tarteka zuhaitz handi asko ikusiko ditugu, eta ez dira Kanadako arbolak baino gutxiago. Edozein eroriko, koto izate handi batean jauziko bazina bezain goxoa da. Oh, bé, llàstima que s'està transformant una mica. Se m'ha enganxat la punta i, bueno, hem acabat fent un front flip quan no toca. Gure zentzumenetarako gozamena handia da hemendik surfeatzea edo eskiatzea, batez ere gaurkoa bezalako elur bikaina duten egunetan. Bueno, doncs ara estem a la zona d'Argulls, concretament estem agafant la cadira del Tesor de la Mina i anem a fer aquí unes canaletes, un fora pista curt, però així bastant en sombra, orientat en nord, va per a pista, molt maco, molt pràctic. Paiarsetik Bonaiguara igaro gara Bakeirara bidean. Erdian, Arguls arana dago eta hango zuhaitzek ere dezenteko elurra dute, gentozen lekuetakoek bezala. Irudi hauek ikustea bakarrik merezi du. Jaisteko erabiltzen duten kanala nahiko estua da hasieran, baina oso bukaera zabala du eta pistetaraino heltzen da. Hemen goiz osoa egon gintezke, baina gure bideari ekingo diogu estazioaren beste sektorera iristeko. Hola, sóc el Cristian Boiria Ruesca, sóc de Barcelona, visc aquí a la Vall d'Aran, de fa temps ja, i res, estic aquí disfrutant de la muntanya amb els amics i disfrutant d'aquest lloc tan bonic que tenim. Kristianek Bakeirako sektore ezaguna erakutsiko digu. Hemen, muturreko hainbat jaitsieraz gozatzeko aukera izango dugu. Estazioek ez dituzte pistaz kanpoko ibilbideak gomendatzen, izan ere arrisku handiko zonaldeak dira. Beraz, snowboardlari eta eskiatzaileen erantzunkizuna da eremu horietara sartzea. Dena den, elur jauziak egoteko arriskurik badago, ezin daiteke sartu. Guk, adibidez, ez dugu binetako pala egingo, arriskua egon badagoelako. Beraz, Markonitik jaitsiko gara.
Home, hem de portar arba, pala, sonda, en cas de llau per trobar víctimes. Jo, per exemple, porto un ABS, que és en cas de llau, tires i s'infla com un flotador i vas per sobre la llau. Sobretot un casco integral, si pot ser, també va molt bé. I protecció a l'esquena, protecció al cul, intentar anar el més protegits possible. Jo crec que no pot fer tothom, jo crec que s'ha d'entrenar, cada dia nosaltres entrenem, després anem al gimnàs per estar més forts i poder estar millor. I és un esport perillós, es mata gent, es va morir una persona fa 3 setmanes, fa 3 dies van treure una altra de la Marconi, d'on hem baixat ara mateix. És un esport perillós, però que jo crec que és apte per tothom, amb cap i amb el seu nivell. Ondoan, gaur ezagutuko dugun azken sektorea ikusiko dugu, Beret. Em dic Oriol Oms Alsina i vaig a més nou i fa uns 10 anys que estic per aquí als hiverns, doncs donant-ho tot aquí a la muntanya. Beretek hasi berriekin eta familiekin egiten du bat, izan ere hango pistak maila erdiko edo baxukoak dira. Hala ere, sektore honek bazter izugarriak ere baditu. Orain, batzuk ezagutuko ditugu. Baiergerako jaitsiera, estazioaren eski domeinutik kanpo dago erabat. Eta beraz, arriskua, elur baldintzak behar bezalakoak ez badira, askoz ere handiagoa da. Kontu handiz, jaitsiera honi ekingo diogu, eguneko azken eguzki izpiekin batera. Doncs aquí darrere tenim Salardú, Unya, i al fons de la vall Arties. Increïble vall. Ez teleaulkirik, ez igogailurik, ez eskiatzaierik, ez eta snowboardlaririk ere. Aurretik daukagun bakarra, elurugari duen malda handia da, eta haranaren ondoraino eramango gaitu. Goizeko eguzkitik zerua ilun izatera igaroko da minutu gutxian eta elurra ere egingo du. Goi-mendiko eguraldia oso aldakorra izan daiteken seinale. Dena den, eguraldi zatarrak ibilbidearen bukaera aldera harrapatuko gaitu. He un cambiazo que ha hecho el Pirineo y aquí solo vienen que borrasques, I res, hem tingut un dia de sol i ja hi tornem a ser. Hem començat en sol i mireu, està nevant i demà més. Zuhaitzez josita dagoen belardi honetan surfeatuz eta eskiatuz amaituko dugu txangoa. Oinez, Baierge herriraino helduko gara eta hortxe bai. Hortxe bukatuko da gure gaurko esperientzia. Bakeira Bereteko aparteko elurretan ibiltzea.